Egia alda zoriontsu izan zirelako istorioa? Zahaztu zure maleta hartzea, bestela ama zerretuko da. Nola zatozen jantzita, nola zirizu horrela ateratzen. Banaketa edo dibortzio gatazkatsu batek sufrimendu handia eragiten du familiako kideengan, baina bereziki seme alabengan. Zesana Maria atzo zinemara berandu joan ginela, dakizuela bat azerretzen da. Espainian, ezkontza bat 6 minuturo hausten da, eta horrek 214 adingaberi eragiten die egunero. Azken urteotan, dibortzio kopurua 80.000 ingurura igaro da urtero, eta banatzen diren 9 bikotetik 5 seme-alabak dituzte. Kasu horietako gehienetan, familiaren hausturak pobrezi ekonomikoa eta emozio eta heziketa kalteak eragiten dizkie seme-alabei. Azken dibortzio Espainian txostenak agerian uzten du ezkontzen 50 baino gehiago banandu egiten dela. Dagokion pentzioa ez du ordaintzen, eta gainera, ni naiz gaiztoa. Ez dakit zer uste duen bere buruaz. Zure amak diru guztiak kenuen ere, besterik ez. Inoiz ez da eskolaz arduratu, eta orain urteko aita izan nahi du. Ni ez naiz zure amarekin elkartuko. Ez da zure irakasleekin bilera bat egiteko ere. Inork ezin du jaso. Zein lotzagabea, alabarekin egon beharrean lanpetuta baleok bezala. Badakit datorren astean zure aitonaren urtebetetzea dela, baina nirekin zaude eta ez dut amore emango. Beste egun batean ospatuko duzu. Ze azkar pasatu den astea, zure falta asko sumatuko dut, eta zuk nirea? Jada norbaitekin dabil? Izan joan, zain dauka. Arauak horrelakoak dira, eta ezin duzu nahi duzuna egin aitarekin ez dago haren modua Ez jaso. dakit zer uste duen. Zain dauka. Alabarekin egon Ni ez naiz zure beharrean, amarekin elkartuko. pausitara Ez dago haren eramango modua dut. jaso. Zure Diru falta guztiak asko emango dut, sumatuko besterik. dut, eta zuk nirea? Egokitzen programak familiei prozesu honi aurre egiten laguntzen die, aurreen ongizatean arreta jarriz. Ez gara bikotea, baina taldea osatzen dugu seme-alabengatik.